Kaixo lagunak, beitu, azau, ze gauza polita, Ze biribila, ze derra den natura, eta ze goxua, aldi berian. Ze, honek pelota bat emateu, baloi bat, hobeto esan da. Futbolean jolasteko, ze, ondoen gozan? Igual hobeto bolotan jolasteko. A ber, hemen jarriko eta hau horrela, beste hau horrela, hau ere bai, eta xak! Ez lagunak, badakizue, beti izan dietxian da nik umia ere bai esateiet, ezin dala janariekin jolastu. Eta gaur, jolastuko gea edo jokatuko gea beste kirol honetara. Ikusiko zue, niretzako ere berria da. A ber. Eneko, zer dekau zehazki, a ber? Zer joku, nola deitzen dekau? Zelako trabankulua, ez da? Bueno, pikirola pikelbola da, estatu batuetatik... Pikelbol. Pikelbol, hori da, bai. Pikelbol, ados? Da pikelbol. Zai pike aquí, seguro. Pike, bai. Gainera ere dau zonalde bat sukaldea hitzen dela, así que beitu non gauden gaur. Sukaldean da pikebolean. Eta zehazki ze, nola jolasten da, zer da? Pinponeko hornekin ondartzan alko zan jolastu, edo non jolastu bihar da? Ondo zoaz, bai, bada, maitenisa, badminton, padel eta tenis kirolak ustartzen dituen kirola, bai, estatu batuetatik dator, eta antxe estatu batuetan, Asian, Europan, hori, arrakasta handiagoarekin sartzen ari da, bai. Bikain, eta Eneko, ze, Euskal Herria heldu zaigu orduan kirola hau, ez da? Horiza, bai, 5 urte edo gutxi gora bera daramagu, Europan, ja, duela pi bat urte daramatzatela pikelbolera jolasten eta gero eta jende gehiago dau. Arrakasta hondiakin dabil, zatik kirol aproposa da, gaina badakit ez da lain gogorra, ez da, bueno, gogorran nahi gaina, ez da? Bueno, baina ez da inbeste lekuan egoten da, ikusi deni jolasten da jendia bertan dago lekuan, ez da? Hori dirudi, baina baten aurka potente. Ingo du saiakera txiki bat, a ber, hemen sukaldariak zoze mateion. Ea zelan dara. Distantzia hundia bihar da, ona? Distantzia, bai, adibidez, bai. Hemen zarea behar dugu, baina ondo jokatzen duzu, Venga, segi! Ze harina dan, Eneko, harrituta naho, zenba pixatze honek? Pilota gutxi gora bera, 20-40 gramo inguru edo. 20 gramotxo, eta hau ere bai, palatxo ere bai, oso harina da, ez da? 220 gramo gutxi gora bera, bai, oso eskarra. Igual, pinponekoan baino harino data dana, ez da? Ez, pizkat gehiago pizatzen. Pizkat gehiago, indartxo nitxo gaur orduan, ez da? Baina bai padeleko askoz potolu eta pisutxo doala, ez da? Padelekoa guztiz be, bai. Bueno, hemen txautziko ditugu, gero beste parten jokatuko dugu pixkat, ez da? Ados, adibidez. Oso ondo. Bueno, errezeta egiteko prest, sukaldatzeko guakin etorri zea? Beti. Beti, bikain. Eneko, ingo ditugu udaberriko biribilkiak. Emi saltzakin, hola oso saltza berezi da, maionesa batin da aberastuko deuna, eta gero saltza tomatiana baino gazigo zuen ingo dugu. Biribilkia bertan sartu eta goxatzeko. Eta biribilkiak iteko, hemen dakau asa, dakau sojakimuak, baitare asenaiua, tipulina, xibuleta, tipulina darra, hemen dakau oragixetua, soja eta pipermina. Ingo deuna da, asa nostok juliana moztu, goxatu lapikuan, tipulinakin, behin hori goxatuta dakaunean, ingo deuna da berta aragila bota, jarraitu goxatzen, gio botako dio tipulinan kimuak, pipermin puntxu bat, eta bukaeran soja, eta botako deuna da asenaiua raiatuta, pixka gordine egoteko hor barruan, kurruzkari egoteko. Eta hoi geho, bilduko deu, hemen dazkat, ostotxuak bereziak, eta bertan kiri bildu, gero sartaiti pasa prejitu, eta utziko deu prest, saltxetan sartzeko. Eta esan deun bezala bi saltxe ingo ditugu, bat, tomate gazigozo bat, ingo dugula zutan jarri tomate frigitua, hemen dakau ketxupa, eta honi gehituko jo, laranjan
azalan birrindura, zukua, ospina eta azukria. Hor utziko dugu murrizten, loditasun puntxu egokiena topatzen dunean, plateraratu ingo dugu. Eta hemen ingo duguna da, maionesa bat, oso berezia ikusten zuen bezala osagai pila bat dazkau, ingo dugu maionesa, ziapia eta estillakin, eta azukre pixkatekin. Eta gero gehituko dugu, soja, baitare ospina, limoia, baratzuriak erreta, lehendabizi goxatu ditugu lapikuan, konfitatu oliotan, bertara botako ditugu. Hemen dago tomate asiatiko batola pikante puntua ere bai dakana, eta hau dena nastuta dakanean, behin birrundu eta gero, sesamo asila botako izkiou, hor kurruskari pixare bai topatzeko. Ados? Ideia ona. Bueno, martxan jartzeko. Ingo deuna. Ni asakin hasiko naiz, gero tipulina botako jot, hau nire kontu. Eta zuk adibidez, behitu, saltza gazigozua prestatzen hasiko zea. Eta horiteko, lehendabizi hemen jarriko zuna da. Laranjan azalan, birrindura, bale? Eta gero baita ere ateako duzu, behin azalak ateatzen diozunean, erditi moztu eta zukua, bale? Hoi zure kontu eta gero gehituko jo, bai azukria eta gainuntzeko osagaiak, bale? Eta nik esan deten bezala, asakin hasiko naiz. Lehendabiziko ostok, ja uste dut, ja nekasariak endu diola. Hementxe bertan, Joseba? Bai, hortxe bertan, bai, urreatu nahazu gainean, guain beroik ez dakala, eta bertara botatzen joan. Bueno, pikebol esan dezu, ez da? Hori zera, bai. Zekiro leharra, ez da? Bai, hementzegia da, Euskadin pizka bat ez ezaguna, ez da? Zeren Espainia arloan, arrakasta asko eta jendeak ja ezagutzen dago, ez da? Hementze zer gertatzen da, Joseba, eguralitzarrarekin, pikebolera, onena izango lirateke, estalkian jokatzen, ez da? Leku itxitan esango genuke, hori ez da? bai. Eta nun jokatzen da hau? Ze kantxa bihar deguntako? Edonon, ez da? Egia da, Bizkaian adibidez, pista profesional bakarra dauela, hartzandan, frontoi baten egin zuten pista espezifiko bat, baina edonon jokaleike, ez da? Teniseko pista baten, frontoietan adibidez ere, jokatzen da, futbito zelaian, saskibaloi zelaian, edonon. Hementze adibidez, lurzuru honegaz ere jokaleike, así que... Ze bihar du? Zenbateko lekua bihar dugu? Markakin bihar dia lurrian edo airen jolasten da edo nola iten da? Dimentsio aldetik, esango genuke, pikelbol pista bat 6 metro bider 13ko neurriak izango lukela, bai? 13 izango zen luzera? Hori zeda, bai. Eta erdi handi joa saria? Hori da, bai. Zazpiterdi eta zazpiterdi bestaldea? Hori zeda, bai. Eta gero, lehen esan dizuan bezala, dau zonalde bat, justo zarean limitatzen duenak, bai? 2 metroko zonalde bat, non zuk, antze zarea baldin badekozu, zuk zukalde zonalde horretan ezin duzu bolearik egin. Ezin duzu iritsi zareaino. Zarera, hori, bai. Padelean edo tenisean adibidez, bai. Baina pikelbolean ez. Utzi behar duzu pilota botatzen, bai. Botatu inbiar du beti, lurrian? Airean ezin da? Ez da beharrezkoa, hori. Airean joa alduzu, baina 2 bote ondoren emanez gero, bai. Bale, hori da. Pizka bate arau berezia, bai. Nola, airean 2 bote eman da geho. Horia, zu sakea egiten duzu, bote ematen dau, errestoa jasotzen duzu, beste bote bat eman behar dau. Eta hortik aurre airez, sakean ezin da airez eraman. Horia, zuk ezin duzu sakea egin. Eta hurrengoa ere ez. Hori zera, 2 bote ondoren, ja, airean bolea edo remate bat egin alditzakezu. Nik kantxan dimentsioako la pixkat pentsatzeko, badakizuen, ez da, teniseko kantxa, haundila izate da, ez da? Bai. Hemen daka, hola, dobliana, ez da? Eta gero hemen daka, sakia non barruan sartun behar da, ez da? Bai. Horri adibidez eman neurtzeu? Hori, zukaldeko zonalde hori, 2 metro eta 13 zentimetro. 2 metro eta 13 dazka. Hori da, bai. Baina, sakea egiterakoan, botea ezin du bertan jo, baizik eta zukaldea... Bale, hori zukalde barro, baina teniseko sakian sartzen dana, zenbat neurtzen du, baldakizu teniseko kantxa batek ez? Nik padeletik nator. Padeletik antzator, bale. Eta padelen sakian ere mua noaino, zenbat neurtzen du? Zazpita erdi, baina gutxio igual, ez da? Bai, gutxi. Bai, gutxi gora bera. Baina, bueno... Tamaina da padeleko kantxan tamainua gutxi gora bera? Ez, hau da, pikelbol pista bat, padeleko pista baten barruan sar ditzakegu. Zer gertatzen da, pilota ez duela bote askorik. Orduan, padeleko pista baten ezin dugu jokatu, zeren bote gutxi daukanez. Eta daka, bai, belar artifizial hortan ez du ondo botatzen, ez da? Bale, orduan, bai, lurrak bihar du izan...
Hau bezala. Horixe da, bai. Zenduagoa, ezta? Sendoa eta... bai. Vale. Eta, adibidez, nola jokatzen da? Tenisen eta padelen bezala? En 15 tutz, 30 marrutz, Ez. setetara jolasten da edo nola da jokua? Puntuazioa 11 edo 21 puntura arte da, bai. Pelotan bezala ja, esku pelotan, Horixe. 22 esan dezu? 22 ez, 21. Ez dakit zergatik, baina 21 puntura arte ere, bai. Baina... 11 eta 21. Horizea, segun zelako puntuazioarekin jokatzen duzuna, zeren Espainiako Federazioak Pikel Pro Tour zirkuito nazional bat atera zuen, eta bertan, hau da, guk beti esaten dugu, bai, puntuazio errazarekin jokatzen da, zeren naizta zuk sakea euki, nik lortzen baldin badu puntua, nik berreskuratzen dut sakea, eta gainera puntuatzen dut, bai? Puntuak eta horrekin 21 puntura arte da. Baina gero dau beste puntuazio bat, non asko zailagoa dena, zuk sakea baldin badekozu, beitu, nik sakea dekot, bai, Joseba? Hauze izango liateke sakea, bai? Nik ateratzen dut, eta zuk lortzen duzu puntua. Hau da, zuk berreskuratzen duzu sakea, baina ez duzu puntuatzen. Hau da, 0 eta 0 joango gineateke, bai? Orduan, pixkat voleibolen da, hola, Horize da, antzineko voleibolean. Hartu erdezula sakian lortzeko puntua, ez da? Horia, jende asko komentatzen digu, como el antiguo voleibol, hori da. Vale. Eta orduan alda, partida bat, jun 10 minutu eta guandikan 0-0? Segun... Sake aldatzen bada? Nik adiez, nire partidu luzeena Salamankan izan zen, eta hor dut erdi frantzez baten aurka, bai? Eta egia da, txapelketa baten, segun zein fasetan zauden, set batera edo 3 set irabazi behar dozu, bai? Partidua irabazteko. 3 set irabaztea izaten da, edo... Bai, ohikoena. Normalian. Vale. Eta esan dezu, banaka, zaiago dala, gogorrago dala, eta normalen ze izaten da, banaka edo binaka joku hau? Ba, denetari joka leike, bai? Zuk txapelketa batera adibidez apuntatzen bazara, bai? Ja, ikusten zaitute etorkizunean agian edo, bai? Ba, banaka lehia alditzakezu edo ere binaka, bai? Binaka joka alditzakegu gizonezkoen binaka edo emakumezkoen binaka, eta gero mistoka ere profesionalki lehiatzen da, bai? Bai, ze ona. Bai, indarra azken finean beti komentatzen dugu, pikelbolean ez deko garrantzia askorik, bai, adibidez beste palasko edo erraketasko kirol batekin konparatzen baldin badugu, indarrak ez deko hori zera, bai, eta pikelbola da pizka bat estrategikoa, bai, zeren sukaldera botatzen baldin baduzu pilota, aurkariak itzoin behar dau botea emon, orduan estrategia hori garrantzia handia deko, bai. Así que denetarik... Oso divertigarria ematen du, ezta? Eta bai, esaten dan bezala, esaten du, pizka lasaiago dala, bai tenisa edo padela, eta baino agresibitate gutxio dakala, baino aldi berian, esan dezuna, segun zehar erio da, segun nola dijoan asuntua, izan laike nahiko gorra, ezta? Hori nahiko. Guain erditi moztu, eta bota barroa zukua. Zukua. Bai, aurren erditi moztu, zuku batea, eta... Ingo zuna da, ja, zukua martxan. Eta bitarte ningo deuna da, mendarte baserrira jungo gea, eta haneak utziko izkigue, nola hasten dian, asak. Guazen ikustea. Eguardion, Joseba. Joki naiz, hemen gare zerainen, mendarte baserri ekologikoko lurretan, eta gaur azan ingurun izango dizuet. Aza Europan milaka urtez ekoitzidan barazki bada, bere garaien antzinako Erroman eta Grezian ekoizten zan, eta erdiaron oso garrantzitsue izatez aparte, gaur egun mundu oso ekoitzi eta jaten da produktu bat bilakau da. Aza neguko produktua da, ure lurre izotza gustatzen zaio, euski pixkate gustatzen zaio, baina batez ere uretan egotea gustatzen zaio, eta giro fresko. Baina udan landau barri izaten da, ja negun poligion izateko, zen negun ez da asko azten. Orduan hauek uztail da buztu arten landatzen dikeu gure kasun, Jumarra daukegu udan zehar pixkanaka landatzen,
negun pixkanaka etorri dein eta denboraldie alik eta luzena egiten saiatzeko. Ikusten duzuen bezala, neurri ezberdinetako egiten die, bakoitzei gogok ematen dion bezalako. Aza hauen kasun, ikusten duzuen bezala, plastiko biodegradable baten azpindare landauta, jartzen dugu traktorekin plastiko hau, eta gero eskukin zuloa inez, bertan landatzen juten geha. Ikusten zuen bezala plastiko hau seiun deseiken da, hau da, denboraldie bukatzen danen bertan ustelduko da, eta bueno, honekin ekiditen dugu arazo handinetako bat, dala belartxarrak kentzea. Etxai nagusie arra izaten da, arra azkenen hasten da osto jaten, eta landarea txikitzea iritsi daike ez badezu garaien harrapatzen. Gutxi daren kasun banaka-banaka kentzen saiau daikezu, eta bestela produktu fitosanitariokin kendu behar izaten die. Azan kasun, egiten deuna da, irikita daren ostok apartau, eta moztu egiten deu, eta pixkat, irikita darenak kenduz, kaja eta plaza ematen deu. Ikusten zuen bezala, hau txikixioa da. Azken finen, azak, txikisiok, haundixiok berdintxu dio. Azkenen, ekoizle batek nahi du haundigoa, beste batek nahi du txikigoa, azkenen danantzako egin behar da. Bueno, propietate hitzeien hasita, aza vitamina C oso aberatsa da eta antioksidante asko dauzke baita. Eta, bueno, prestatzeko garaien, azken finen, jandaikezu entxaladan, jandaikezu babarrunan aldamenen jarrita, jandaikezu txukrut modun, edo pure bateire bota daikezu nahi izan ezkeo. Bueno, Joseba, espero dut azan ingurun emandako azalpenak ulertu eta gustau izana. Guk hemen segiko dugu, Mendarte baserri ekologikoan, zerainen. Eta, bueno, hurrengo arte. Agur! Haupa Jokin, artista hutsa haiz, eta zer nolako azak azten dituken, eta gora zerain, eta bertako nekazari denak. Bezarka da hondi bat, eta gurian jarraitzeko, nahi behitu, vuelta eta vuelta igea. Eta bakizu zenba gauza onak aldian azakin, Beti hemen, oitu geha, asa asko egozi eta babarru nahi laguntzeko, ezta? Zenek ez du asa jan hemen Euskal Herrian babarru nahi laguntzeko. Baina, egia esan, gauza mordo bat itia daude, eta denak onak eta osasungarriak. Gu gaur, pixkat, ekialdean jokun geha errezetan bila, zeatik egia esan rollito hauek oso goxuak gelditzen dira. Trampa da esan, barazkia jandet, asa jandet, eta rollituan, prejituta, saltxakin. Hau da azte burutako, Ez da egunero joateko. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen, hau pixka murrizten nahi da, pixka gehiago murrizten da nian, ingoetena da ja, aragila gota, goxatzen jun, eta gero kimuak eta xiguleta. Eta gero gordinik sartuko jot, azena joa. Hemen, bota azukua, bota osagai guztiak ja. Hemen txeztan? Bai, azukria, tomatiak, bilak, eta baita ere hemen ospina. Dena barroa bota, eta zulta jarriko deula zailesai, goxatzen, behitu zer errexadan. Hoi bakarrik behar da, eta gero beha bakarrik jutea daiten. Hartu mingaina bat ondo harrapatzeko tomatiak eta dena barroa sartzeko, bale? Venga, hoi zure kontu, agonea, eta esan dakoa, ni jungo naizena da, behitu hauek, xetzen jungo naiz dio barroa botatzeko. Bueno, Eneko, eta zu, txapelduna zea. Bai, bueno, Nun kokatzen dezu honekin? Nun daude hemen txapelketak? Ba, egia da... Ostatu mailan ibili behar izan zea, edo...? Bai, Madriletik, Bartzelonatik, Rotan, Mallorcan, Portugalen, Ingalaterran, eta bai, etorkizunean gehiago mugitu behar naz, zeren egia da hori pikelbola toki askotan ja jokatzen dela, lehiatzen dela, eta duela 2 urte, hori, txapelduna bilakatu nintzen Madrilen, Espainiako txapelketan. Espainiako txapelduna? Bai, bueno, egia da... Banaka o binaka? Binaka. Eta banaka? Eta
Banaka ere, ja duela asko igaro dau, baina, bueno, bi urte igaro dira, egia da maila asko igotzen ari dira. Pentsatzen gero eta jende gehiago biliko ala eta gero eta kalitate gehiago bihar dala irabazteko, ez da? Bai, egia da, hori, gitzi entrenatzen dudala, baina... Eskerrak, Eskerrak, ja. Bestela zenak, munduko txapeldu nahi zan, o? Gehiago entrenatu behar du, zeren gero eta jende gehiago ikusten da lehiatzen, teniseko jokalari asko ere sartzen ari direz, famatu asko ere. Bai, Bueno, Carlos Alcaraz adibidez Jolasten du? Bai, bueno, noizean behin Hori jokatu apuntatzen du. bau zaila dakau, ez da? Andrea Agassi ere. Andrea Agassi ere bai, Bere, Ope. bueno, bai, bere paleta markak deko, pilo bat jende, Kyrgios, bueno, jokalari asko, bai. Jode, eta dejalakiteko eta efektuak erresa da? Osea, bestela Alcarazek errazeka horrekin, Ja, bueno, ja. Alcaraz, hori, pickleball pista batean sartzerakoan, bideo viral batzuk egin ziren, US Open eta beste toki batean, bai. Baina egia da hori, bakarrik tenisera jokatzen dute, bai, gogor jokatzen. Pickleballean oso garrantzitsua da pizkat motel eta azkar jokatzea, bai. Vale. Nola da motel eta azkar hori, a ber, nola, esplikatu nahi. Ba, sukaldera jokatzea. Pickleball pista batean baldin bazauz atzekaldeko zonan, eta sukaldera jokatu nahi baldin baduzu kolpe bat, hori, kolpe hori, badakizu nola ditzen den? Nola? Drop. Deitzen da, bai, drop deitzen da. Gu gainera, proiektu bat dekogu hementze Bizkaian, Inigo Lekunberri eta biok gauz lideratzen, eta gauz pickleball promozioa egiten ikastola ezberdinetan, jendeak ere pickleball klaseak nahi zituen, txapelketak, denetariko... Osa, karatzen ari zateo dana, jendeak eta gaztetatik ezagutzeko, ez da? Horixe da. Eta, zuk adibidez, Espainiako txapelketa joteko. Euskal Herrian lehen da bizikatu behar izan zinean, gero nola puntatzen zea Espainiakoa, nola iten dezu, nola dijoa ez dakit, zailkapena, o rankina, o nola dijoa historia? Ba, 2023 urtean, teniseko federazioak hartu zuen picklebola, hau da, guk pickleball kirola teniseko federazio barruan gauz gaur egun, eta federatzen baldin basea, ba, gero ranking bat dau, non zuk txapelketak jokatzen duzunean, ba, ikusten duzu zure zelkapena, ez da? Bai, gutxi gora bera. Beitu, hau dintzak zuritu. Bai, venga, zuritzen. Eta gero, hemen jartzen deko horrela, eta raiatu iten deko. Vale? Vale, lehenak da behin hau, eta gero zuritu. Hore, venga. Vale, bai. Ondo, orduan, aurrak adijoa eta emateu ez dakala atzea pausoik. Zenbat federatu daude adibidez estatu mailan? Ba, hementxe ez dau datu ofizialik, baina gutxi gora bera esan ditzakegu 3.000, 4.000 gutxi gora bera. Eta urteak pasa ala, ba, ja, suposatzen duzu, jendeak picklebola ezagutu ostean, ba, jendeak, federatzen ari joa, bai. Vale. Eta ikasle asko dao? Gaztetxok eta gogokin hartzen dute, edo nola dao arrobia baldator? Bai, gure klubean guztiz be gehien mugitzen den profila da 45 urte baino gehiago dekon pertsonek, bai? Bueno, eduek esango denuke, egia da ere, ba hori, jende gaztea dau. Noski, azken finean, zuk kirol ez ezagun bat, alik eta jende gehiago ezagutzeko, ba, ikastolatik joan bar zara, ez da? Azken finean, base hori... Eta gero, jende hona egoteko, gaztetatik hartzen dezun kirol bat, ez da berdina 40 urtekin aztezianean bezala. Hori da. Hori garbi da, txikitatik ikasteana barruan ematen da, ez da? Bai. Eta, harrera ona, eskoletan eta nahi dute martxan jarri? Ba, beitu, aurreko urtean, egon ginen ja Bizkaiko 10 ikastola ezberdinetan. Egia da, Colegio Francés, bai, eta Lauazeta ikastolan ja 2 pickleball pista sortu egin dituzte. Estraskolarretan ja dauz ere pickleballa eskaintzen, eta nik ere ikastola publiko ezberdinetan lan egin dut, eta gorputz hezkuntzako irakasleok ja dauz sartuten pickleballa hien gorputz hezkuntzako saioetan, bai. Egia da hori, pickleballa probatzen duten lehenengo
aldian ikasleok beti esaten digute berdina, bai, joeneko, etorriko sarie berriro, zeren pilo bat gustatu zaigu, bai, zeren ja lehenengo saio horrietan, gero ja dauz partiduak, eta, klaro, ikaslei pilo bat gustatzen zaie partidua. Pike sanua, bai. Bai, pike sanua. Ona. Eta, nola hasten zea? Zerrekin? Zer da garrantzitsuena? Bai, teknika, bueno, arauak erakutsi ere, ez da, pentsatzen dut gauzak... Ba, behitu, kolpe bat, ja esan dizut, drop. Bai, drop kolpe hori da zaiena. Zein da golperik errezena? Dink deitzen da. Dink? Dink, gu beti esaten botatzen dugu txiste berdina, bai. Dink da, sukaldetik sukaldera jokatzea, kolpe motel bategaz, hori da, bai. Eta jendeak ere gogorazteko izen hori guk beti izaten dugu. Ez, konfunditu drink hitzarekin, zeren drink eta dink fonetikoki, bai. Jendea, bai. Así que... Edan ez. Hori da, dink kolpe hori oso garrantzitsua da, bai. Azken finean, gero erremate eta bolea asko ere egiten dira, zeren jendeak bolea eta errematea egin nahi dau, baina... Baina oinarriak inasi behar da, oinarria, bai. Gero sakea ere... Eta dink. Hori, drop, dink, sakea, eta gero bolea eta errematea esan alditzakegu, bai. Hori errezena izango lirateke, bai. Así que... Eta horrekin haste zeate. Eta gero, arauak bai, hori, urre zaudenian botiana, ulertu dut, ez da? Ezin ala airez jolaztu bigarren txanda iritsi arte. Hori da, bai. Ze gehiago erakutsi behar da hor. Zakia zer da? Tenisen bezala goitikan, botiak indijoa edo nola dijo? Sakea desberdina da, bai, gerri azpitik atera behar duzu. Padelan bezala, ordun. Horia, padelan bezala, bai, zuk pilota hartzen duzu, soltatzen duzu, edo bote gabe, baina beti gerri azpitik, bai. Eta bakarrik... Bote gabe alda o botiak nahi desun bezala? Bote gabe ere joa alditzakezu, bai. Eta bakarrik aukera bat dau. Vale, ez dago bigarren sakea. Horixe da, bai, ez da berdirik esango duke, bai. Ondo. Bueno, hain naiz ikasten pixkanaka, Badakit, sakia eukin behar dela tantu egiteko, hori ere bai, ezta? Bai, segun zein formatutan jokatzen duzun, sakea garrantzitsuagoa, baina pikelbolean beti esaten dugu, bai? Nordeko pizka bat abantaia errestoa daukana. Bai, ez da sake tenisan bezala, normalean abantaiak ala sakia dakanak edo eskupelotan bezala, ezta? Ez, errestoa daukana, zergatik bi bote eman behar duelako. Arau horearekin, zuk sakea egiterakoan... Ezin dizu matxakatu bestiak segituan, ezta? Horia, bai, pizka bat itxuen behar duzu beste bote bate monez, eta gero ja aurrera joan alzara, bai? Bale, eta gero esaten du, onura asko da askala. Bueno, kirolak gaur egun garbi dakau onura da askala, ezta? Bai. Baina esan duen bezala, ez da kirol bat oso lesibua esaten dan bezala, ezta? Ez. A ber, ez daka frontoi baten bezain besteko edo futbolen bezala kontaktua, dal nahiko lekua hartu, eta tiki-taka, ezta? Hori binaka jokatzen baldin baduz. Banaka ja gogortu iten da. Banaka kaina-kaineroa da, Bai, Bai. Egia da, osea, agian urrengo gunean agujetak euki alditzakezula eta gogorra da. Baldin bazaude, seguru baietz. Bai, baina onuren aldetik oso soziala da, eramangarria, ja esan dizute pikelbol pista bat edo non koka alditzakegula, bai, palak ja ikusi dituzu oso harinak direla, osea, deko... Ondo. Zenbat urte arte dago, gaina jendia nahiko berandu arte ikusi den jolasten jende nahiko heldua, ezta? Bai, estatu batuan, 30 milioi pertsona baino gehiago jogatzen dutela, zuk lehiatzerakoan lehiatu alzara. 18 urte baino gehiagorekin. Bai, open maila esango genuke. Hori, open maila, gero dau 50 urte baino gehiagoko adina dagoen jendea, 60 baino gehiago, eta estatu batuetan 80 baino gehiago, Hori ez da existitzen ez da kirol batian, igual, ez da? Ez, a ber, egia da, hori. Baina jendeak nahi duena da sozial parte hori, bai? Así que... Bueno, ja, barazkik indeu, eta indeuna dare bai, aragila ja goxatu. Soja txorrota botako diot, bale? Bi vuelta eman, utziko dugu soja hori murrizten. Eta hori murrizten danean, botako jo da azenarioa gordinikan. Eta bota berdio, pipermina, xibuleta eta soja. Beitu, hau ja botako jo, soja kimuak dira, Venga, soja kimuak sartuko iztio, goxatzen juteko. Pipermina, ingotena da, hartu, xehetu pixkat, eta barruan sartu, bale? Berta bota, pikante pixat eukitzeko, bale? Eta hemen dakaun, tipulina guztia ere, barroa.
Hau hemen, sukaldatu hori, 2 minutu, Betu, azena joare bai ja barrua sartuko jo. Dena barruan, utziko du pixkate peltzen, gero kudeatu ahal izateko. Sartuko dugu kiribil barruan, eta bitarten jungo ga beste reportei bat ikustea, bale? Fenomeno. Aboitiz jatetxea jungo gea, eta ikusiko zuen zepena. Leku eharra, eta itxin behar dute. Betiko jatetxe mitiko hoietako bada. Guazen ezautzea, eta aukera dakau nintxi baino lehenu bertatik pasatzeko. Guantxe gaude bueltan. A ber, kaixo, Joseba. Bueno, Lourdes naz, Nabarnizko Aboitiz jatetxekue, eta da, hau, esateko, horixe, azken bizitza izango dela, zuena, ze jubilatera noie, hilene apirilen 5 jubilaten naz, eta orduen, azkenengo bizitza izango da, hoxe. Eta pasau, gure badozua ikusten, zelan egiten dugun bihar. Honek egatetxeedeko zurtiek, asko. 100 urte, gehiago, lehenengotan izen zan, hemen egon zan, nire amuma izen zan hemengoe. Eskondu zan bertoko gizon bategaz, eta tabernia izen zan hau. Horixe, barratxu bat, eta saltze bezen, kaltzetin epe bai, eta arroza be bai, eta garbantzue be bai. Osa, ultramarinos eta taberni, eta gero pentsu epe bai saltze ziren ganaduentzako. Bueno, danetaraitik, hori izen zan, nire amuma eta itxitxe. Gero nire aitxe eta ama, arek ja jantokizei ben gehiago landu, eta gero guk hartu gendun, oin 40 urte, eta orduen nire gizona kosineru egin zen barkuetan, eta nire gizona eskatzien, eta ni horixe jantokize eta kontuek eta eruten, da bueno. Niretzako, eta oso importantia dena, prezizuen barruen kalidadie lortu gure dut, eta lortuten dut, pentseteot. Eta hori da jentiek aperzizetan dago asko. Eta nik aldoten haitzen dut bentzet, izen dizien kalidadeko gauzie. Bai indizabie, bai menestrie, bai arraine, postriek eta hone gauza behetzekue direz, zin nein de dauz. Zagarran tartie, gaztaien tartie, pantxinetak, honek, etzeko postriek. Hori behentiek aprezizeten dau. Bueno, mengo berezitasunak izaten moduen ez da. Izen direz menestra berdurana, gero indizabie, indarra edo indizabie edo babarrunak, ez da izan dike, arek bebai izen direz hemen famatuek, ze eukitxe zindoguz bertoko indarrak beti, Nabarnizkoek, eta Nabarnizko indarra izan da berezi. Guztet izatez, edo zein lekutara noien leku, edo zein tabernatara, argazkize badauz, guzteu itxizate ikustiarek. Eta albadot pregunta, hau nor da, edo nor da, da neure guela putxuet, eta horretarako, ni neure lekuen ipini dotez, askok esatez, zara nidek ez uzamen iguel semealabak eta, jako nadi guztetan, molesto ez da behitzen inor. Eureri semealabari ezak guztetan asko, hemen egoti, baina nire ez da ardure. Orduen dekotez argazkizik, geuriek etzekuek, dauz pilo bat, semealabak, ama eta etxe, baina gero bebai dekotez bezeruena. Dauz bezero batzuk, talde bat, etorten dizena, urtero, Andramari bizperan, Gernikeko jaizen bizperan, eta urto ningolekez 50 urte etorten. Da, haren argazkizik bebai dekotez, ezke ilusio egitxezte eukitxe, eureri eskatute baimena, klaro. Gure artien bai egize da, nibe hemen lan indot eta egize da egoten ginela oso familiartekoak ez da. Eta hor, konfiantza asko sortzen da, eta batzutan konflikto asko. Da, aitak deko karakter, bada, sukaldari peto-petoa deko karakter bat itzela dauenien barruen. Askotan, hori, artistak egoten di moduen arrabizoagaz, oitzura bat berak dekona do jarduteko modu bat, da, Bizkaitarra ez dan edo nor dauenien hemen, transformetan deuberan euskeri eta azten da berbetan, hori, euskaltzaindeakoa izango alitzeko, zer nahi duzu, eta tal. Da baten, justo, eta egon zan hemen, ametzartzaiuz. Bertzazali, naz, ikusten da, ze ondo, ametzago hemen, tal. Bueno, ando ama. Egin ban, irun, iparraldeko euskeri, izaiatu zen bere euskera bardine, da gana ez da ditzen, hombre, amets, eta zer nahi dozu, tal.
Da ni pentsetan, baina ez da kabrona, ez badu jakin nordan dauen, bitxo zelan tratutan dauen, holakoak itzen deuz beti. Ze, ikusten deu bat ema da, nahi deu, saldu, saltzaile peto-petoa, eta nahi deu saldu orduen, euskeri aldatzie beda, estrategian parte. Hortze, txarto gelitzen ez? Batzutan. Bai. Joseba eta kompainia. Bueno, agurtzen gauz ja, geure ibilaldi jau pasau da, eta, bueno, hemen nau alabiegaz eta iloba bizekin, eta, bueno, eskertzen dugu dan hori, etorri zarien guzti hori, eta gure bodo zuen etorri, ondio sasoien zauze etorteko. Zuen itxeretxin egongo gara, eta mozua hundi bat danotzak. Vale? Agur, agur, agur. Zen agur, agur. Ai, ama, famili, bezarka da hondi bat, eta ze pena, olako leku ehar bat itxin behar dezuela. Menestra hori probatzeko, Ze gauza eharra, Lourdes, aldezu etorri honea eta gurekin prestatu hemen danon arten menestra batin da gio gaur egun ikusi eta hemen txejango dugu elkarrekin. Bueno, nik hor botaet, eta bezarka da hondi bat denoi, eta jarraitu goxatzen. Ez jatetzen, beste edonon. Bueno, gurian jarraitzeko, ni hemen egon naiz, rollito prestatzen, eta zu maionesa berezia egin behar dezu, bale? Arrautza botaeko zu, hemen soja eta sukria dakat, adibes estila dana botako zu. Siapia ere, bai, baina sukria, betu, nola estia botako du nahi badu, botatzea dakago nahi badu ez. Bestela pixka botatzezu, soka txorrota txiki bate bai. Ospinare bai pixkat. Limoia erritin moztu eta pixka bota. Tomatiare bai bota, eta hemen dazkau erre ditugun baratzuria. Garrantzitsua baratzuri horiek botatzeare bai hasieratik ondo birrintzeko, bale? Eta gero emango izut olilua, hori dena emulsionatzen juteko, bale? Bakizu maionesa egiten? Hainbeste gauzakin igualez, ez da? Agian ez, baina, bueno, pizkanaka. Venga, zu botatzen gunonea gauzak, eta gero nik olioa botatzen lagunduko izut, bale? Hemen hau loditzen dakau, tomatiak itxura eharra dakala, bale? Murrizten nahi da. Hemen olio pixkagarri dugu berotzen, eta behitu nola iten den rollitok, Behitu, hartu horrea. Pixkat, ez da gehiegi jarri bihar. Askotan gehiegi jartzen dionean, gero ez da ondo izten. Orduan, jarri hemen erdian. Eta erdila moztuet, Hau jartzen dugu alde baten, behitu ze gauza arresa, Hau beste aldeen, honea ekartzen dugu, eta itxiten dugu. Ez daka beste misterio ikan. Gero bai, prejitzeko garaian ez bota horrela, bestela hau irik ingoa. Beti lehendabizi itxitzeko lekua azpin jarri. Eta behitu, hauek dia, pasta brick deitzen da, eta ostotxo hauek fin-finak dia, eta prejitzen dianean oso kurruskari gelditzen dira. Beitu. Eta nik indetena da, bat hartu, bale, agonea, erditikan moztu, eta batetikan bi ateatzen nahi naiz. Bestela oso rollito potoloak ateatzen dira, eta hola egokiagoak ateatzen dira. Bueno, eta aldi berian, eneko kontatu, bakit lehen esan dezula, padeletikan zatozela. Lehen padelea jolasten zen duen, ez da? Bai, horia. Guztiz alde batea utzi ezu padela, o noiz benkare bai padelen ibiltzen zea, edo... Lagunekin batzutan esaten diatenean, baina bai, 18 urte politizan direz, baina nire burua... 18 urte ibilizea padelian? Bai, 11 urterekin hasi neban, eta egia da hori. Ja, nire burua pizka bat, ez dakit nekatute edo... Aldaketa gogoakin, ez da? Aldaketa bai, bizitza bezala, bai. Batzutan aldaketa batzuk goten dire, zure bizitzan, eta pikelbola ja ezagutu nuenean, ez dakit, maite mindu neban, ez da? Baina, Joseba arkatu hause, guztia edo... Hori goia daka ehar bat bota, gaina nahiko pikantia da hori, eta pixkan nahiko hori... Bakizu asiatiko saltza tomate berezi horiek, siratxa o olakon batekin perfecto gelituko zen, Gehiena dakasuena, urrena, o gillen gustatzen zaizuena. Danetik bota dio zuia, behitu hau, kanpora. Hau, ere bai. Ospina ere bota dezu, ez da? Pizkatxo bat, bale? Soja pizka bat. Soja bai, bota trrrt. Bota pizkatxo bat gehiago. Trrrrak, venga, soja fundamentuak. Pizkatxo bat. Haure bota dezu, oso ondo. Kenduko izu paretik gaina jarri deuna, zeratik amestela, igual bi bidier botako diozu. Hau zementz ez da? Bai, bota hor, baratzuri guztiak, eta olio bepeldu da, hori dana botako zu, bolkete. Olio hori aprobetxatuko du, ja zapore guztiak ala, eta erretako baratzuriak bai, barroa sartuko ditugu. Oso ondo. Azkenale listo dakat, oso ondo, honi energia pixkat emango jo, eta prejitzen hasiko naiz. Bueno, eta jokatzen dezu guain nola datorru da berria. Ez dakiz lehiak eta dazkasun, ze txapelketa, nundik noa ebiliko zea.
udaberri hontan? Ba, bueno, maiatzan geuke drop aldetik aterako dugu txapelketa bat, Bai. mistoa eta zure genero berdinarekin jokatuko alduzun txapelketa bat, baina gero dauz... Hori Euskal Herri mailakoa izango da, edo Horia. Bizkaikoa, edo... Bizkaian egingo dugu, Bai. Basaurin, eta hemendik gonbidatzen zaituztegu Artunduaga polikiroldegian egongo gara. Momentuz ez dugu datarik atera, baina... Eta informazio gehiago nahi badeu jakin, edo noa deitu berda, osuren sare sozialak eta nola deitzen dira, edo... jartzen duzue Googleen drop pickleball, Bai. eta antze bertan webgunean edo gure Instagramean informazio guztia atera duzue. Agian txapelketaren bat, agian ez duzue jokatzen, baina gutxienez picklebola probatzeko bai, hori da gakoa, ez da? Bai, Picklebola hasi leheniketaren- probatzen, jolasten, ezagutzen, da... Horia. Eta gero ja txapelketak, bai? Eta Espainia mailan dauz pilo bat, txapelketa Pickle Pro Tour, dauz Top Series Pickleball, dau, Pickleball Center, bueno... Eta zu, zenetan ibiliko zea profesional bezala, o nun jokatuko duzu? Zein txapelketan nahi dezu bai edo bai bertan egon? Pickle Pro Tour ospe asko deko, Bai. egia da, semifinal baten edo final baten sartzen baldin basea, YouTubeen, teledeporten agertuko nintzan, baina horretarako asko entrenatu behar da. Ja. Eta, baina, txapelketa asko dau, baina nik beti esaten dut berdina, bai? Hau da, lehiatu ondo dau, baina hementxe Bizkaian eta Euskadin guztiz be, promozio eta... Bai, gustatu zizun jende gehiago jolastea, promozio eta jendeak ezagutzia, esatik gana adibes. Igual Bizkaian gehiago sartuan, igual Gipuzkoan ebai da zarautzean jo ez da iritsi da honien aizenteatu, baina egia esan nik enun ezagutzen, Kirola hau zan arte, hori gero botako jo. Gero, venga. Bai, guain birrindu, limoia bota eta birrindu ja. Venga. Limoi pixka bota hola, trap baten erdian zukua, eta ja birrindu eta hori geho kurruskari bezala topatzeko jarri dio. Vale, honi vuelta eta vuelta. Venga, honek pixka kolore gutxi daka, baina honi erra daka. Erki doaz. Oliba botatzen diot edo... Beitu, daka desente mejun jebeian, orduan? Orduan. Olio pixka beharko du, Gatza ez dio botako, zertikan soja desente bota dio, bale? Orduan, guain, sartu biringailua beian, eta ez moitu beitikan, da zuk eman, da bea jungoa harrapatzen. Vale? Bueno, zen moduz ikusi nauzu hor pim pam. Nik gaur egun hasiko banitzan, noiz egon nintzen prest hor lehiaketa baten jokatzeko. Egun baten, ja. Egun baten? Bai, ja. Hementxe jartzen dut esku. Lehiak hori esan gora etortzen hau, Egun baten, ja. Segituan etortzen hau gora. Bai. Adikzio hori hartuko duzu, adiez, Bai, jende askok ja adikzio hori hartzen dau, lehenengo egunetik gehiago nahi duela, ez da? Así que agian ja ikusten zaitugu... Urrengo txapelketan hor, eurra emateni. Bai, Ondo zan. Egia zen asko gustatu zait eta polita da, bertan jolasteko, lagun giroan jolasteko, ez da? Bai. Ondo. Kuadriarekin, edo lagunekin, edo norekin. Edo norekin, hori da. Jokatzeko gogoa dakanakin. Eta semiakin jolasteko ere, bai, ez da? Helduek gaztetxokin jolasteko ere gauza beharra da, ez da? Edo norekin. Guk asko ikusten dugu, zabiez, ikastoletan, festetan, edo aitite eta mama bere joarekin adiez jokatzen, edo aitarekin eta semearekin, edo norentzako kirola da, bai? Hori asko gustatzen zait, kirolak familian jolastu aldianak, ez da bestela ez. Aita o semia, ni baino jokatzea, ni baino jolastea, baina denek baten jolastea ze gauza hona dan, ez da? Bai, hori polita, giro polita, bai. Goi bat. Guain, bai, harrapatu goraino. Goraino, ez da? Ben. Bai. Tomate saltza listo dakau. Hemen dazkaure bai. Udaberriko, razio bat entzako nik usten dut. Lau nahiko izango dira? Bai, nik usten dut. Jarriko dugu horrela. Hauek ondo pregituta atea berdute, Urruskari egoteko, Beitu, hau da, kanpok goiko aldia finagoa eta hau beiko aldia pixka gogorragoa. Vale, hori listo akak, ez da? Listo, bai, Bai, gutxo. mutxurratea eta guain bai, bota sesamua guain, gainea. Sesamo. Bai. Beitu, gauza tingo dugu. Bota honea, pixkatxo bat. Goia dakazu hemen. Nik, zemuzkoa dago. Ona. Ona. Ona, Venga, bai. bota honea. Venga, Eta gero venga, gainetik ezta? sesamua botako jo. Ados, ben. Vale. Hau, listo. Beitu, tomatiare bai hemen, uepa, baspare botako hemen kanpon.
Hore murriztu zaigu, eharra dago. Oh, gauza ederra. Hau paretik enduko dugu, hore bai. Venga, saltxatxo pare batekin, listo dakau. Horrela adibidez. Eukeni lasai ingoizki hau gehiago hemen dazkau biteko, lasai, Eukeni. Lasai, nervioso gartzea Eukenita, Namo ziren, sortzi bakarrika. Bueno, hemen txedakau, hau, eta hau, ingo deuna da, atea hemen dikan. A ber, perexil pixkat, azkenengo ikutu emateko. Bai hemen, baitare hemen. Txak, eta txak, esatean bezala. Hemen dakau, gaurko udaberriko biribilkiak. Eskerrik asko etortzeatik. Plazerra. Plazerra guria izan da, eta, guain geldituko be, hau janda geho, kanpoan zozen markatu berreko dugu lurrian, ez da? Ados. Eta saria jarri eta jolastu. Sarea eta kitxo. Gauza, Pikeball. Pikeball, hau bai.